Kaixo, arratsaldeon. Entzuten zait, bai? Arratsaldeon eta lehenik eta behin eskerrik asko gaur bertara egun berezi honetan etorri zareten guztie eta noski jarraian segurazki ezagutuko dituzue, baina aurkeztuko dizkizuegun gonbidatuei. Hementxe gaituzue hitzen uberaren izenean Danele Sarriugarte eta Bilok, ondo dakizuenez Euskal Idazleen Elkarteak duela 10 urte sortu zuen hitzen uberan webgunea. Batez ere, literatur zaletasuna laguntzeko, bisibilizatzeko, ikusgarri egiteko eta posible neurrian laguntzeko asmoz. Eta 10 urte eman ditugu zeregin horretan, gezurra badirudi ere, 10 urte pasadera, nork esango zegun gaur horrela musuko artean egongo ginenik, baina hala da. Eta, esan bezala, gaurko mainguru berezi hau, gonbidatu berezi hauekin, modu honetan ospatu nahi izan dugulako urte hurren hau. Beraz, denbora askorik ez dugunez ere, hasiko gara eta esan bezala, gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Bai, gaurko ekitaldiari hau ez da poesia edo bai, edo hau ez da poeta bat edo bai, ze uste biak erabili ditugula. Deitu diogu, 6. urte hurrena ospatu genuenean baita ere horrela deitu geniolako, eta nahi izan ditugu gonbidatu hontan ere bai, poesia liburuak argitaratu dituztenak horien dela gutxi gainera, baina aldi berean poesiarekin badukatenak harreman bat, berezia nork berea. Eta horiek dira, hasiko naiz handik, Mikel Soto, bera aurkezpen txiki bat egingo dut, bera Iruñean jaio zen 1978an, eta historian lizentziatua da, askok ezagutuko duzu dela ere Txalapartako editoria izan delako urte askotan, 13 urtez, eta ehunka liburu editatu zituen, baina berak nabarmendu nahi izan du, adibidez, Aginetako Mina izeneko ipuin liburua, Euskal Gatazkari buruzko ipuinak biltzen dituena. Bere historiako joera horri edo helduta Miguel Unamunokoa biografia idatzi zuen anaia Iñakirekin batera. Eta orain, eta horregatik gonbidatu dugu hainbatean, Suak pizten direnean poemategia argitaratu berri du elkarren eskutik. Bere ondoan Goiaz Labandibar, Oiartzuarra eta 85ean jaiotakoa. Bera kazetaria da ikasketaz, baina ezagutze dizkiogu hainbat izenburu. Hiru narrazio liburu eta erdi argitaratu ditu. Lehena Geltokiak edo helduta entzuteko abestiak, Igartze Sariari esker argitaratu zuena. Fotogramak eta Hori zen dena. Horiek dira 3 liburuak, eta gero beste erdia Donosti 2016ko uste dut proiektuarekin lotuta Poloniako Wrocław hirian egin zuen egonaldi batekin lotuta Alabazan Klisk. Beste genero batzuetan ere bai jardun da ala ere, eta horren erakusgarri dira gaurkoan aipatuko dugun interpretazioak G minorrean poema bilduma. Xabier Portugal Pasaia Hiria sariaren lehiaketaren 2. saritu izan zena, eta Salaketa antzerki gidoia, horrek ere bai Kafe Bar Bilbao saria eskuratu zuen. Azkenik Ixia Rozaz ere gonbidatu dugu, Lasarte Horiatik, 1992an jaio zen, eta 2000ko hamarkadatik hainbat izenburu argitaratu ditu, hasieran poesian eta ondoren prosasko lanetan batez ere, eta bide oparo egin du eta bere izgarri gisa edo aipatuko genuke ahotsarekin izan duen lotura bere liburuetan, ahotsearen sakontzearekin edo, hori gaur ere uste dut ikusiko dugula. Eta horren bi erakusgarri edo Beltzuria saiakera eta Unisonoa poema liburu eta soinu piezen obra bikoitza esan dezagun. Eta behin aurkeztuta eta beraien medaiak aipatuta ekingo diogu gaurkoari, eta poesia zer den edo zer ez den ebazten hasi aurretik nahiko nizueke galdetu zer harreman duzuen poesiarekin, irakurtzeko diturarik baduzuen, noiztik berria den zaharragoa, eta nahi duena asladila. Ez dakit, nik esango nuke lehen harremana igual musikarekin. Euskal Herrian eta Euskal Kantagintz, musika guztietan, baina Euskal Herrian eukidu garrantzi handia musikak. Orduan, ni aurra nintzenean poema asko zeuden
musikatuak nik ordun ez nekienak poema zirenik. Eta nik esango nuke hori dela lehen harremana eta esango nuke harreman sakona. Ez dakit, liburuan zerbait esatearren, eta liburu bat daukadan ez ja idazle gisa hastearren norberari buruz hitz egiten, beti egiten den bezala, baina ariketa bat egin nazan bai Ruperrek eta bai Mikelek kantatzen duten 37 galdera mugaz bestaldeko kontaktuari Bernardo Atxagarren poema bersionatzea. Eta ez neukan arazo handiri buruz dakidalako diot, orduan nik uste dut musikarekin poesia harreman sakona usten dula, eta gero ez dakit betidanik. Irati Jimenez bikotea daukat eta bion bibliotekan elkartutakoan errepikatuta agertzen ziren liburuen artean, agertzen zen poemas de Federico García Lorca para los niños, eta nik badaukat horren oroitzapena gurasoak irakurtzarena, eta gero beste kontua da, musika erraztasun handia da, baina poemak ondo idatzita daudenean gogoratzen oso errazak dira. El lagarto y la lagarta entzuten duzunean, están llorando, su anillito plomado, etortzen zaizu guztia, eta gero asko disfrutatu dut. Nire bezaroan ikuste dut irakurle guztioi gertatzen zaigun sukar horretan, Federico García Lorcak esango nuke garrantzi handia aukizuela, baina gero azten zen Baudelaire irakurri nuenean sekulako izan, eta gero hasi, eta ezin buka asko gustatzen zait poesia, eta zalantzarik gabe gehien berri irakurtzen dudan gauzetako bat da, ez nago aspertzen, lortzen du daukan magiaren parte bat hori da, beti txunditzea. Nik esango neko, lehen Mikelek aipatu duen musikaren erreferentzioi, bai ustut oso nabarmena dela, baina inkontzienteki barneratzen den poesia bada. Nik esango nuke, nik kontzienteki oso irakurtzalea izan naizela beti, baina poesia nahiko berandu hasen nintzela irakurtzen, kakotxartean, derrigortutako poesia irakurketa horiek kenduta alegia hezkuntzan sisteman barruan, iten inarazten dizkigutenak gutxi diela, naiz eta baduten oroitzapena diez, Bebatxe laun edo landu genula 20 poemas de amor, una canción desesperada Pablo Nerudana, eta bereziki gustatu zean orduan urtetara orduko, mailakide eta lagunak nitu nahi berrirakurri nien poema bat, eta denek esan zeaten, ui, ze polita, nondik atera zu hau, eta zen denak irakurri berri izan duen, teorikoki, baina, azkenean inork ez du zehatzen. Eta gero bai, mugarri bezala edo, aipatuko nuke, 18 urterekin Leioara ikastea jun nintzen ni, kaztaritzako fakultatera, eta fakultateko komunetan beti komun berdina sartzen nintzen, denak iten dugun zoiturazko animali gean alde horretatik, eta ni sartzen nintzen komun hartan, atean, zegoen idatzita sarrin poesia puxka bat, zela gauza bakoitzak bere zailtasuna, batzuetan errexagoa da zer bat isu ematea, maite duzunari maite duzula esatea baino, edolako zatitxo hoi. Eta sartzen nintzen bakoitzean, irakurtzen nun, berri irakurtzen nun, eta aipua zoragarria iruditzen zitzaidan, eta hasi nintzen kontzienteki bilatzen, sinatua bat zeon, banekin sarri nazela, eta kontzienteki bilatzen bere, ze poesiatan edo agertzen zen zati hori, orduan, desente irakurri barri zanun, sarri, aurkitu nun arte, eta aurkitu nun. Eta, baina, hoi bai izan zela igual bilaketa kontziente bat, eta uste dut sarri ere euskal poesia gintzan edo referente bat dela, esango nuke jende asko iritsi dela euskarazko poesiara bere bitartez baita ere, edo sarrera edo ate moduko bat izaten dela nire kasuan ere izan zen, eta gehoia hortikan bai jarraitu dutela irakurtzen, letrak ditun edo zer gauza nire eskutera iristen denean, ez dut kriba hondiek egiten, baina egia da poesia baino gehiago irakurtzen ditutela narratibako lanak gaur-gaurkoz ere bai. Nik ez daukatola erantzun hain liluratuta geratu naiz beraiei entzuten, ze egia da
bueno, poesia beti irakurri dut, baino nahiko berandu hasi nintzen ere poesia irakurtzen. Eta hola, labur erantzuteko bi lan aipatuko nituzke oso momentu berezietan irakurritakoak. Bueno, esaten detenean berandu, ez nintzen hasi nera bezaroan. Esan nahi dut, hasi nintzen, karrera ikasten ari nintzenean, ziur aski. Baina, bueno, beti irakurri dut asko, gehien bat narratiba, ezta? Orain ez da horrela, baina, bueno, garai batean bai. Eta orduan momentu hola oso ondo gogoratzen dut nire eskutara, bueno, entzan nire eskutara iritsi, bilatu nuenean Jon Bergerren Páginas de la herida liburua, Koldo Mitxelenako liburutegi zoragarrian, beti esaten dut eta beti aipatzen dut, ze aurkitzen ditut beti behar ditudan liburu guztiak, eta mesedez ez dezatela liburutegi hori inoiz itxi. Orduan, Páginas de la herida bilatu nuen, Koldo Mitxelenan topatu nuen, eta izan zen justu nire aitaren eriotzearen ondoren, ezta? Eta liburu horrek asko lagundu zidan eriotza beste modu batean begiratzen. Orduan izan zen nolabaiteko, ez dakit, balsamo batez, liburu gogorra da, baino hola bizitzari aurrez aurre begiratzeko liburu horietako bat. Hori bat, eta bestea niretzako ere oso liburu garrantzitsua izan dana, ez da justu poesia liburu bat, baina, bueno, Joseba Sarrionaindiak dena poetizatzen du, eta da ni ez naiz hemengoa. Orduan, bueno, bi liburu horiek oso garrantzitsuak izan dira niretzat garai horretan, ezta? Eta, bueno, gero gehiago badira epifania momentu asko poesiarekin, nik beti irakurtzen dut poesia, narratiba ez, baina poesia beti daukat poesia libururen bat alboan irakurtzeko, eta hori niretzako da, ez dakit, bizitzan egoteko modu bat bezala, poesia irakurtzea. Bueno, galdetu dizuegu poesiakin zer harreman daukazuen, eta orain egin bezuet beste galdera bat poetekin lotua. Eta da, zuen iritziz zer dan poeta bat, badaukazue horri buruzko irudi bat, edo lotzen dezue irudi jakinen bat horrekin, edo horrelako zerbait. Eta gero, nahi baldin badezue, bide batez, zuek zuen burua poetatzat ikusten ote dezuen ere, jakineko genuke. Poeta bat da poesia. Mikel, igual zu hasi behazera. Baina ez gain txintxuak izango, ez dugu lai. Urrengoan alrebes ingo dugu, urrengoan azkena Mikel izango da. Poeta bat da poesia idazten duena. Orduan, ez aizkio buelta gehiegi eman behar. Gertatzen dana da, ni orain, esatea, poeta bat naiz. Halako liburu batekin, pizkaldotxa ematen du, gure herrian eta baita munduan halako karrak edo hementxe bertan, Jose Austinekin akordatzen ari naiz, halako karrak eta halako obra daukan jendearen parean. Nik uste dut irudiari buruz batez ere eta lengoarekin jarri idazleok hitz egiten dugu gehien, ze irudi, zer daukan, ze horri buruz. Ez dut uste jendeak halako irakurleek halako ez dakit, eskeba mentalak edo jendeari galdetuko bazenio, Joseba Sarrionaindia poeta ote den, esango luke, noski poeta dala. Baina ze obra da, Sarriren ze obrarekin daukan harremana ez dago horrekin lotuta. Nik ere irakurri nuen lehenago ni ez naiz hemengoa poesia baino, eta gero alere poesia izan zen niretzat ere Sarriren sukarra edo sartu zidan orduan. Badaude hausnarketa ez dakit. Lorcari edo galdetzen baldin badiozu edo Borgesi edo zer da poeta bat, eman dezakete, ez dakit nola esan, erantzun interesante bat poesiak dauzkan edo poeta batek dauzkan tasunei buruz, baina nik uste dut ez dakit, poesia da, poeta bat da poesia idazten duena. Eta gero, hori, ez baldin bazara edo Julio Cortázar edo halako norbait eta teoria interesante bat ez baldin baduzu, azkenan amaitzen duzu, bai, irudiari buruz hitz egiten, eta azkenan amaitzen dugu halako, ez dakit, klitxe batzuei buruz hitz egiten. Interesantea da, eta kaldera interesantea da, ze bigarren partea ere interesantea da, eta orduan zu poeta zara, pues bai esan behar du. Baina hala ere, lotxarekin. Orduan ez da galdera erraza, baina nik esango nuke bai, sinplena hori.
Behartu zaitugu esatera, Mikel. Behartu zaitugu esatera poeta bat zera. Fularra behintzat ez zara hasi janzten, ez? Fularra eta ez zara hasi janzten edo... Baina eramaten nuen, aspaldiatik eramaten ditut Amerikana, ez dakit. Begira, aitorpenak egiten hasita, nire kuadrilla ez da oso irakurzalea izan edo, hamarkadak daramatzaten ni poeta deitzen. Ezer idatzia ez neukanean, edo behintzat haiek irakurtzen ez zuten ezer. Baina, idazten zara, mundutxo horretan zabiltza, gustatzen zaizu, poeta, listo. Orduan poeta bat gauza asko izan daiteke ikusten. Bai, teorian poeta bat izango litzateke, poesia idazten duen edozein ez, hori izango litzateke definizioa. Baina nik adiezen ere buruari aitortzea poeta naizela poesia liburu bat argitaratzeko aukera izan dudalako, egia esan zaila egiten zait. Zaila egiten zait baitaren ere buruari askotan aitortzea idazle ere naizela. Osea, azkenean, eta bai, argitaratu ditut 3 liburu, eta ez dakit den lotxa, ez dakit den gutxiespen bat, ez dakit zer den, baina niri poeta banintz, batzutan inkluso ahaztu iten zait poesia idazten dutela, edo ez liburu hau argitaratu dela. Bai. Bueno, nik esango nukeola gehitzeko, nik poesia ulertzen dut gehiago poesia formatik haratago dagoen zerbaita. Niretzat poesia ez da poesia formari lotuta dagoen zerbait. Orduan, poesia gehiago ulertzen dut poetikoa den zerbaitetik gertu. Eta hori ez du poetak bakarrik egiten. Hori egin dezake gauzei poetikotasuna edo ateratzeko den gaitasuna, nire ustez lana da, ez da inbeste gaitasun bat, baizik eta horren bilaketan egotea. Orduan, nik poeta askoz modu zabalagoan ulertzen dut, poesia modu zabalagoan ulertzen duten bezala, ez da? Orduan, nire kuadrillan ere zentzu zabalean ulertzen dute. Hori aberasgarria da, beti da aberasgarria, identitateak haustea, ez da? Eta orduan, poeta naizen edo ez, egia da, identitate asko ditugu, ez da? Eta, seguruna, idazlea naiz, idazten nagoenean, eta sukaldatzen nagoenean, ez nahi sukaldari hon bat, baina sukaldatzen nago, eta sukaldaria naiz momentu horretan, eta landatzen ari naizenean, ez dakit edo, nire semearekin nagoenean, ama naiz, ez dakit, orduan identitate asko ditugu, eta, ez dakit, zer gehiago esan, gauza asko, baina ez nahi zuzatuko. Gero. Gu tematuko gara pixka bat hildo horrekin orain poesia edo ez. Iruditzen zegulako eta hontan Oierrek ni baino esperientzia gehiago dauka poesiarekin zuk. Eta aipatzen genuen gauzetako bazan, eta igual hau ere beste garai baten, edo lehenagoko garai baten poesiak zaukan nagusitasun, edo behintzate aitortza soziala handiago baten, inoiz ezin da jakin garai baten nola zian gauzaz ez egin denon, baina eta iriz ez ezkigu bakarrik arrastuak. Baina, badirudi behintzatez, bazegoela nola ere oso gauza bereizi gisa ikusten zela poesia, eta haude idazle batzuk, batez ere genero hortan aritzen dianak, eta hortik kanpo hortik kanpo korik ez dutera publikatzen behintzatez. Eta beste kasu batzuetan, ordea, igual gaztaroko kontua bezala hartzen da edo ez, gaztaroan idazten dira poemak, eta igual lehiaketaren batzura aurkeztu, eta irabaz eta beste, baina gero beste ibilbide bat egin nahi baldin bada literaturaren barruan, beste genero batzuetara jotzen da, batez ere narratibara, ez gaur egun igual hegemonikoagoa edo dan generoa, edo gehien salduena, edo gehien agerikoena, baina zuek ez dezu egin bide hori, eta orduan orain, banaka galdetuko dizue pixka bat, lehen galdetu dizuegun bezala, poesia irakurtzen noiz hasi zinaten, oraintxe galdetuko dizuet zuen poesia idazten noiz hasi zinaten edo, eta orain hautsiko dut ordena, eta goiatze galdetuko diot lehenengo. Eta, lehen zure biografia aipatzerakoan aipatu dugun bezala, zuk ipuin liburuak idatzi dituzu gehien edo, narrazioak, prosa,
eta halako batean ez bakarrik poesia sari bat, baizik eta antzerki sari bat ere bai, orduan hemen antzerkia etzan gaia, baina baita ere generoen nahasketa hori aipatu nahi baldin baduzu. Bueno, nola izan da bide hori, ez nola batean heldu diozun beste modu batean idazteari eta pixkat hori kontatzeko. Nik, nire ezagit generoa esango nuke bai izan biela narrazioak eta narrazio motzak gaina. Novela bat ez dut sekula idatzi momentuz behintzat, eta gaur egun segurona idazle izateko etiketa zuzenean jartzen dizuna. Ni poesia idazten hasiko nintzen, ezagit noiz, baino azken 5 urtetan ziurrenik. Eta ezagit zergatikan izan zen, baino pentsatzen dut badula lotura bat, irakurtzen hasi nintzela, igual gehiago, nahiz eta jarraitu narratibak gehiago irakurtzen poesia baino, azken finean, idazteko grin bat edo idazteko gogo bat, niri behintzat akululan bezala bestiak irakurtzeak sortzen du nigan akululan hori. Eta ezagit zergatik den, ezagit izan den esperimentatzeko gogo bat, baina bai badaukatela sensazio bat, batzutan kontatu nahi ditutela gauza batzuk, eta askotan, akaso narrazio gisa hasten naizela idazten, azken finean adiez, antzerki gidoiakin edo, hoi gertatu zitzaidan, hasi nintzela buruan nun ideia bat narrazio bezala idazten, eta konturatu nintzela, etzela hoi bertzun, ezakit, neurria, tonua, edo eskaintze, edo nik nahi nuna lortu ez nula lortuko modu hortara. Eta poesiakin ere bai, nik uste hortikan badijoala zerbait. Azken finean zerbait kontatu nahia, baina igual elitzateke narrazio bat izango, modua enuke asmatuko, ze tonua asko aldatzen da. Gauza bat idazten zunean, narrazio bat izan, edo poesia bat izan, edo antzerki bat izan, nik nire kasuan, igual dramatiko gila da modu bat edatzita, edo absurdo gila beste batea, eta bai sentitzen dutela gauza batzuk esateko nire neurria badela hoi. Zerbait gehitu nahi duzu? Momentuz ez. Igual besteak entzunta, igual zerbait gehituko dut, baina... Oso ondo. Ixiar orain zure ibilbideari edo erreparatuta esan daten bezala, naiz eta nik berez gogoran nituan zure lehenengo liburuak narratibakoak zirala, poesia sari bat irabazi zenun, Ernestina Txanpurzin saria, eta gero esan bezala narratiban aritu zera. Egia da zure igual 2000ko hamarkadako liburuetatik azkenekoetara ustura, ez? Norabete bapaten ez baldin badu ezagutzen zure ibilbidea, batzuetatik bestera ustura bat edo aldaketa bat igarriko du. Eta beltzurian adibidez saiakera bat izan arren, edo, hitz bat jartzeagatik, baina, bazegoen hausnarketa bat gauza batzuei buruz eta gertakari historiko batzuei buruz ere bai, bazeukan poetika bat aldi berean, eta unisonoarekin itzuli zera poesiera edo behintzat lerrora diogu. Nola izan da zure bide hori? Zuk sentitzen duzu zirkulo bat itxi dezula edo ez dezu ikusten loturarik oraingo honen eta Ernestina Txanpurzin lehiaketara aurkeztu zenituen horien artean? Bai, lotura badago, ze, urte asko dira, hori, ez dakitzen bat urte dara. 20 urte izango dira. 20 urte baino gehiago. Ernestina Txanpurzin hori idatzi nuela, baino idazten askoz lehenago, orduan urte asko dira idazten ezta, eta bai esango nuke, jarraipen badago liburu guztien artean, eta nire ustez aria hor denak lan guztiak edo bai oraindik ez naiz gai liburuiek orain irakurtzeko, ez dut ariketa hori egin eta ez dut uste egingo dudanik ere, baino bai badakit behintzat barru-barruan badagoela bilaketa bat, hitz poetikoaren bilaketa bat, naiz eta narratiba idatzi. Hori beti egon da presente, bilaketa hori, ezta?
hizkuntzaren ekonomia hori, hizkuntza lenguaia erabiltzea behak eta leku bezala, pentsamendu leku bezala, niretzako poesia lenguaia da, eta gauza bera gertatzen zaite, ez dut narratiba aspaldi idatzi. Beltzurian badaude pasarte batzuk oso narratiboak direnak, eta hor bai egon nintzela narratibaren mundu horrekin, baino ez dut aspaldi idatzi narratibarik, baina niretzako azkenean da lenguaiaren lanketa hori, ezta? Bilaketa hori. Eta gero eta gehiago lenguaiaren erritmoa eta soinua, ezta? Horre negutegian jada bazegoen, hori, lenguaiaren lanketa poetikoago bat edo, naiz eta esan dudan moduan lehenengo liburuetan dago prosa poetikoaren bilaketa bat. Ez zait asko gustatzen nola esatea ematen du etiketa bat, ez da prosa poetikoa idazten duzu, baina bueno, gutxitan erabiltzen dut orduan esan dezaket. Baina bai negutegian izan zela oraindikan bilaketa enfokatuagoa edo konstienteagoa, eta beltzurian gehiago, eta orain unisonoan askoz muturrerago eraman da, ezta? Esan nahi dut, lenguaiaren kualitate edo ehundura poetiko horren bilaketa, horretaz ari naiz. Eta hori konstante bat izan da. Karo, idazten hasi nintzenean, seguruna ez nuen orain bezala egiten, jakina horretarako pasatzen dira urteak, eta nik badakit beti ikasten dudala. Egunero ikasten dut, orduan, beti dago zer hobetua eta zer ikasia, ezta? Eta gauza gehiago esateko, baina, nik uste dut horrekin momentuz erantzun dudala, ezta? Bai, momentuz erantzun dudala. Gero, Mikel Bukalto agorne baldin bazue replikarako aukera emango dezuegu. Mikel, zure bidea ere bai oso zurea izan da, esan dugun bezala, editore bezala ibilizera urte asko, beste pertsona batzuen testuak irakurri eta entzuten zer gehitu behar zitzaion, zer kendu, ze galdera planteatu behar zean testu hortan. Kendu, normalean kendu. Normalean kendu, ezta. Eta, zure esan dezagun egile edo egile literario bezala zure estreinaldia poema liburu batekin egin dezu, zuak pizten direnean, alare liburuko edukiei erreparatzen baldin badiegu, oso poesia modu jakin bat da, izan ziteken saiakera, izan ziteken artikulu bilduma bat, izan ziteken memoria erotutako gogoeta bat, baina era berean poesia da, eta horren bidez garai batean kalean zeuden borrokak edo helarazi dituzu. Eta zentzu hortan zer eman dizu zuri poesian egiteak ariketa hori? Alde batetik, batzuetan generoi buruz hitz egiten hasten garenean gehiegi, ez dakit, sistema literario guztietan gertatzen da, baina gehiegi enkajonatzen ditugu bai erantzunak eta bai beste hasten gara hitz egiten beti denbora preterito batean, ez dakiz zer eukizuen garrantzia lehen gehiago idazten zen, orain gutxiago, orain genero. Egia da, maila batean poesia bai dagola gaztaroari lotua edo gaztek badaukatela, edo idazten hasten zarenean badaukala parte bat. Nik ikusten ditut bi gauza. Alde batetik, esango nuke poesia dela hizkuntzaren laborategia. Orduan, zure jolasten hasten zarenean, normalean halako gauzak egiten hasten zara. Eta gero egia da, niri gertatzen zaidelako, nik lehenago izan nahi nuen idazle idatzi baino. Eta poesiak ematen du poeta egun fingidor, baina batzuetan gertatzen da gaztea zarenean gehiegi fingitu egiten duzuela. Eta, egia da jartzen bali badituzu, lau hau hemen eta beste lau kontuan badirudi erdi liburu bat egin dezakezula. Nire asmoa literaturan sartzeko argi eta garbi esan dezadan hori zen. Eta, neuzkanen bat poema irakurri, duela gutxi aurkitu ditut berriro, ez ziren txarrak, ez zegoen hain atrezatuta, baina bai, eta Jo Meritok argitaratu zuen bere lehen poema liburua, Ingurak erreketan. Eta zen, ze egiten den bilen. Harrigarria da, 18 urteko pertsona batek halako liburu borobil eta sendo bat aurkeztea, eta han ez zegoen
fingimentorik ez ezer. Beraz, ni egiten nengoena etzan hori. Eta esan, bueno, idazle izan nahi dut eta horretarako idatzi behar dut. Baina ez dut erridikulo putarik egin nahi. Eta bide hori abandonatu nuen. Nahiz eta jarraitu nuen idazte. Orduan, nolabait, esan nahi nuena da kastaroak enduta non gerta daiteke, bai, edo hizkuntzarekin jolasteko zen horregatik, edo idazle izan nahi izate askar horretatik, eta zentzu horretan hitz egiten nahi nahi esklusiboki gizonezkoei buruz. Esango nuke gizonezkoak ez nola sartzen garen literatura eta emakumezkoak nola sartzen zareten ezberdina dela. Gizonezkoak 18 urtekin egiten dugu liburu bat eta berehala argitaratu. Eta emakume asko sartu zarete, sariketen bidez eta obra benetan importanteekin. Zentzu horretan gizonezko liburuz. Baina pizkateria parte utzita zen genero hautatu libura idazleak eman diran gauzetako bata nik euskan susmo batzuk literaturari buruz. Lehen komentatu dugu asko gustatzen zait irakurtzea, ez dakit idazlei prozesuari buruz irakurtzea. Euskan susmo batzuk eta eman dirana da egiaztatu ditudala gehienak. Orduan, komentatzen denean orain autofikzioa egiten da modan dagolako. Ez dakiz zeinek atera du novela bat, eski orain ez dakiz esantzen da edo txorradak egiten zezki. Zuek idazleak zarete, eta badaude idazleak gehiago, eta badakizu ez dala horrela. Prozesua ez da horrela. Zu esertzen zara eta horiatzek esan du. Pentsatzen duzu, igual, saiakera bat egin dut edo, eta esaten duzu. Ez, hor, prozesuan esaten duzu. Beste zerbaita. Hemen beste zerbait dago edo, pentsatzen duzu. Behar bada ipuin bat da, eta ez da ipuin bat, beste. Idazten zeudenean esaten duzu, ezin duzu pentsatu hau egitera noa edo bestea. Prozesuan bertan, hainbat egi askatu egiten dira, prozesuan ikuste dut ondo egiten baldin bada. Eta zentzu horretan, ez da nik poesia liburu hau nolabait esateko, ez da Mikel Gazte horrek zeukan ametsa. Da Mikel heldu bat edo behintzat helduago, esan dezagun, eseri dana eta atera egin zaiona. Lagun bat ditzen gero argitaratu horretik kartzelan dagoena eta berak esan zidan. Poesia liburu bat, beti pentsatu esan nuen, garai horiei buruz novela bat idatziko zenuela. Eta irakurreta esan ezin nuen novela bat idatzi. Gai izango nintzen behar bada, pentsatzen dut, esfortzu handiarekin Isiarrek esan duen bezala eta ardu asko sartuta, pertsonai batzuk eraikitzeko, giro bat sortzeko, baina lehenik eta nik kontatzeko neukana ez da novela batean zegoena. Eta gero, idazten hasi eta poesia eskatzen zidan. Kontatzen ninduan gauza batzuk behar zuten grabitaz, ez da ez zitzaidan sartzen kapitulo batean, eta gero egin dituen gauza batzuk. Hori esan nahi nuen, idazle batek idazten duenean gauza bat edo beste ez da normalean gauzak ez dira aliritzira edo modenatik egiten edo generoa, da pentsatzen duzulako novela bat egiten nuen. Normalean eseri eta idazten hasi eta zerbait sakona eta zerbait sakona askatu zaiolako. Nik esango nuke hori dela. Listo, zeukan. Bai, arazoren bat egon. Ez dakit ondo entzun dezuen erantzuna. Bai. Baina igual etzan entzun da. Bai, keixo, entzuten zaitez. Bai. Bueno, poesia neurri handi batean edukia da, eta da forma ere. Poesia formari lotuta ulertzen dugu, Mikelek esan du, nola hizkuntzaren laborategi esan daiteken, eta hori modu askotara uler daiteke, ezta? Eta zentzu horretan formazari garelarik unisonoa, zuen azken liburu ez hitz egiten hasita, unisonoa hartzen badugu, seguraski azkenaldi luzean ezoikoa den modu batean iritsi zaigu. Hau da, badago planteamendu espazial bat, ahotsari buruz hitz egiten dugu, zulanari buruz hitz egiterakoan Isiar, baina hemen horrek dauka itzultzen da modu espazial batean, ez? Liburuan, objetuan, esago nuke beltzuria ere, poesia leku askotan
dagoela egon daitekela edo kontzeptu zabal bat izan daitekela esan duzulen, eta beltzuriaren niretzat ala zan, ez? Lehen esan dezuten bezala. Eta objektuak ere hor, bazuen garrantzia bat, eta etorri zait gogora okeres banago, lehenengo poesia liburua ilustrazioekin publikatu zenula, izan daiteke Idoia Elosegiren eta ziren eskulturak, okeres banago, eskulturen ilustrazioak, eta alegia, bapaten esan dut, agian hasieratik izan duzu poesia eta objetua eta espazialki poesia interpretatzeko intuizio bat, edo... Bueno, bai eta ez. Esango nuke gehiago ez, ze oso liburu desberdinak dira. Oso modu desberdinan bi planeta dira. Naiz eta lehen esan dudan, badaudela konstante batzuk errepikatzen direnak, eta ni kontziente naizen neineraino behintzat hor daudenak, ezta? Gero inkonstientea beti dabil hor, baino. Orduan oso lan desberdinak dira. Eta niretzako askoz gertuago dago unisonoa beltzuriatik edo negutegiatik aurreko liburuetatik. Baina orduan, forma eta edukia gauza bera dira. Hori Beketek esan zuen aspaldi. Eta orduan niretzako gero eta gehiago gainera konturatzen naiz bana ezinak dira. Hori ez da nik sortu dudan forma bisual bat. Idazketa horrela etorri zitzaidan, hasiera-hasieratikan. Osea, ez dago bilaketa formal bat. Hasi nintzen koadernoan horrela idazten. Orduan, konturatu nintzen, arrazoi askorengatik, ez naiz hor sartuko, ze bestela gehiegi luzatuko naiz, baino konturatu nintzen horrek aldatzen zuela nire idazteko modua, eta hori asko interesatu zitzaidan. Niretzako hasten dudan proiektu bakoitzak izan behar du ezagutzen ez dudan zerbait. Bestela zertarako egiten dut. Ikasketa prozesu bat egon behar du. Orduan, hor idazteko modua aldatzen zen heinean, beste leku desberdin asko ukitzen zituen heinean, esan nuen, bai, eutxi behar diot. Orduan, jarraitu nuen lerro zuzen horretan idazten denbora luzean. Ariketa bezala, gusto eta plazerra handiz, eta orduan hori bihurtu zen irudi bat. Irudi bat bihurtu zen, baina gero aldi berean gertatzen da, ematen du irudi bat oso xinplea, eta da, izan daiteke gauza asko, irakurlearen arabera, izan daiteke metafora asko izan daiteke, adibidez, ibiltzearen metafora, idaztea ibiltzea da, bizitza kontinuon bat bezala, interpenetrazio moduko bat ere, gauza guztia daude, gauza guztiekin harremanetan, gauza asko izan daiteke, ezta? Hoi dena badaude, baina, norberaren arabera ere bai. Orduan, hor, gertatzen da, idazteko modua aldatzen zidala eta gehiago jartzen zidan entzutera. Orduan da erabat entzumenetik idatzitako liburua. Ez dago, gero esanahia eratzen doa, hori saihestezina da, ze hizkuntza desberdinak erabiltzen ditut, baina dago lengoaiaren erabilera bat, eta orduan esanahia badago, paisaia moduko bat sortzen doa, eta hori bada esanahi bat, baino gehiago da entzumenetik idatzitako liburua. Erabat erritmoaren bilaketa da, eta orduan oso desberdina da, lehenengo poesia liburu horrekin, eta hori, ez dakit erantzun deten. Bai, oso ondo. Bai. Eta agian... Beti geratzen zait zalantza. Ez dut esan ondo edo gaizki, erantzun deten ala ez. Nik esango nuke, aipatu dugu zoiko forma bat dela, eta niri apasionantea iruditzen zait, bertan topatzen duguna, baina gero, pentsatzen hasita, agian formara iristeko sentsibilitate hori, aipatu diguzuna, deskribatu diguzuna, etzan hain ezoikoa duela urte batzuk hemen bertan, ez? Juten bagara Joxean hartzera, edo zabaltzen badugu begirada Joan Brosa bat, agian konturatzen ez, izugarri urrundu garela poesia mota haietatik ez, edo sensibilitate espazialago horretatik, edo
Zuk nola ikusten duzu hori? Ikusten duzu ere urruntasun bat dagoela hor, egun ezoikoa zaigun hau, agian garai batean ezan hain ezoikoa izango? Barkatuko diazue isier erantzun aurretikan, igual erakutsingo dizuet liburua ikus dezazuen zer dan esaten gerana. Eta da, ez dakit ikusten dezuen lerro bakarrean idatzeta dagoela orduan. Horriak pasatzen dituzu eta lerroak hor jarraitzen du. Orduan, pixka bat, igual batzuk ezagutuko zenuten, igual denek ezagutze dezue, baina bazpada ere zertaz ari geran hobetu ulertzeko. Eskerrik asko. Ez da zer. Bai, ulertzen dut esaten dezuna, oier, lehen pixkat, Mikelek ere aipatu du, nik ez dakit, orain ez dago, nik uste badagoela lekua horrelako lanentzat. Kontua da, guk ere idazle bezala hor, uste dut bete behar bat daukagula, eta da komunitate estetiko anitzak, ez dut esango sortuz, ez ditugu guk bakarrik sortzen, baino denon artean osatu behar dugu komunitate estetiko anitzago bat, ez dena erosotasunetik ateratzeko prest dagoena, eta horretarako, ohitu behar dugu, poesia izan daitekela forma poetikoa ez daukan zerbait, edo beste gauza askotara, hemen badira idazle dezente, eta poesia formatik ateratzen diren liburuak ere argitaratu dituztenak, baina agian argitaratu dituzte beste herrialde batzutan, hemen aukerarik ez dagoelako, edo arrazoi askorengatik, ez da, orduan, ausardia, nik uste eta ausardia behar dugula danok, ez guk bakarrik lanak egiterakoan, baizik eta irakurleak ere bai, ez da. Eta, argitaletxeak eta horre kulturgintza sistema osoak. Baina ez dakit gehiago ala gutxiago, nik ez dakit hori esaten. Uste dut orain egiten direla lan esperimentalak eta esperimentatu behar dela, hori dudarik ez dago, irudimena erabili behar dela, ze bestela egiten da betikoa, ezta? Eta ez da gauza berriak egiteagatik, baizik eta gauzak bizirik egoteko esperimentazioa behar dutelako. Eskerrik asko. Formaz gogoetatzen jarraituko dugu, eta orain Goiatzi galdetuko diot, izan ere, kuriosoa da, poesia irudiari loturik ulertzen dugu sarri, eta irudietan oinarritutako kontaera bat izan daiteke, irudi kolpeetan, ez soilik, baina neurri handi batean hor dago, imaginari hori, edo metaforako gaitasun hori, irudiak sortzeko gaitasun hori, eta lotura egin dugu zure narrazio liburuekin, izan ere, askotan zure abiapuntuak irudiak izan direlako. Lehenbizik besteak beste egin duzu lan argazkitatik abiatuta, narrazioak sortu argazkitatik abiatuta, eta lotura egin dugu hor poesiarekin, ez? Badago hor zerbait lotzen duena poesiarekin, edo nola bizi duzu idazte prozesua zentzu horretan, ez? Egia da, bai fotogramak eta bai lehen Danelek aurkeztuenean eta erdi bezala definitu duen liburu nik esanta izan dela, hola, ez da beak definitu duela erdi bezala. Bi proiektu horren abiapuntu ere bai izan zen argazkiak eta argazki horiei narrazio bat sortzea, niri iradokitzen zetenak, edo nire begiradak hor ikusi ustezunan, edo hor agertzen etzena ikusten, baina hortikan abiatuta ikusten zena. Eta kaso lotura zuzena ez du izan, poesia idazteko nire abiapuntuakin, baina bai nola baitekoaz, azken finean hor irudiak argazkiak izan ziren, eta poesian argitaratua dagoen nire lan bakarrian abiapuntuak izan ziren irudi izan daitezken beste zerbaitzuk izenburuak. Alegia, Ingeborg Bachmannen poesien izenburuak. Eta izenburu horiek niri iradokizeatena edo hori izan zen abiapuntua eta horrekin osatu non proiektua. Orduan, bai, badao azkenean beste norbaitek abiatu duen zerbaitengan nik jarritako begirada eta nire begirada interpretazio horiek egiterakoan. Eta egia da, poesia idazten dutenetan, ez dela igual hain maiz, ez naiz bat ere konstantia, ez zertan naiz oso konstantia idazten, baina poesian are gutxiago, egia da askotan hartzen dutela esaldi bat, hitz bat,
edo zerbait beste norbaitek erabiliduna, eta niri, ez dakit, zerbait iradoki, erabat desberdina da, erabat eraldatua da, azken finean, kasu honetan poesia sortzeko izenburuak izan zen abia puntu, baina hoi dagon antzekotasun bakarra, ez da izan ez imitazio bat, forma aldetikan, beak erabilitako gaiak ere, ez dago ezer, bakarrikan izenburuak, baina bai dela interpretazioak. Eta azkenean irudi kontzeptua ere, poesiana zabala izan daiteken bezala, irudian ere bai izan daiteke zabala. Azken finean irudi bat, begitatikan sartzen zaigun hori, ez da bakarrikan argazki bat, marrazki bat, edo bat. Eta Mikel, zure kasuan formaz gogoetatzen ari garelarik, aipatuzu hasiera batean nola musika izan zenuen poesia ezagutzeko bide bat, eta esango genuke, zure poesia liburuan, erabiltzen duzun poesia mota baduela, izan dezakela zentzu horretan musikarekin zerbait, ez? Azken finean letrak izan behar dira argiak, zuzenak funtzionatzeko, eta musikaltasun jakin badakatenak, eta zure poesia liburuan hortikan asko topatu dugu, ez? Alegia izkera, oso poesia garbia, zuzena, poesia jolasa dago errepikapenetan, erritmoetan, lerro arteko omenaldietan baita ere, eta zentzu horretan, poesia kantu ez ezik mailu izateko argia izan behar du, zentzu horretan. Saiatuko naiz parte ezberdinetan erantzuten hasieran behar bada gogoeta orokorrago bat, eta gero nik egindakoa. Alde batetik nik esango nuke poesia orokorrean ondo eginda eta ondo idatzita dagoenean argia da. Adibiderik, ez dakit pixkat kriptikotasunaren adibide jartzen den bezala T.S. Eliot irakurtzen duzunean denbora pasatua eta denbora presenteak akaso daude konteniturik biak denbora futuroan guztia ulertu egiten da. Horri buruz, baina zeri buruzari den simboloak nola funtzionatzen duen beste kontu bat da. Gero egia da poesia soziala edo eskerrekoak beti auki du nolabait itzal hori gainean. Nik esango nuke itzal interesatu bat dela. Nolabait mezu bat helarazi nahi duzunez, saiatzen forma beti supeditatzen duzula bidali nahi duzun mezuari. Eta nik uste dut hori gezurra dela, eta igual dio Gabrielen kasuan izatea, Gabriel Arestiren kasuan izatea, edo Bertolt Brechten kasuan. Iruditzen zait, Gabrielen kasua erabiltzagatik nire aitaren etxa defendatuko dut guztia oso argia da, harrigarria da, menderdi geroago oraindik hain argi ulertzea. Gertatzen dana da polisemia dala oso, era asko daude hori interpretatzeko. Eta esaten nuena, poesia sozialari botatzen zaion edo haren gainean dagoen itzal hori da, nik esango nuke hori, itzali interesatu bat esatea. Zuk esan nahi duzu hau, eta orduan forma sakrifikatu duzu nolabait. Ni saiatu naiz zalantzarik gabe forma ez sakrifikatzen. Hori izan nolabait hausnarketa orokorra. Baina gero egia da, niri dagokion, egin dudan ariketari dagokionez, badagoela, egon dela autu etiko bat gero estetikoa bihurtu dena. Zuak dauka nire liburua labur eta oso zabar esateko kale borrokari buruzkoa da, eta zua dauka, eta zu asko dago, eta zentzu horretan zuaren irudi poetikoak eta simbolo horrekin, simbolo hori deklinatu nezakeen nahi beste. Baina liburuaren hausnarketaren parte bat da, zuak erre egiten duela. Eta gauza asko erre ditugu herri honetan, eta gauza asko erre egin zaizkigu. Orduan, nire ardura bat zan, nik nire ardura maigaineratzea erre ditudan gauza guzti horietan, baina ez nuen nolabait beldurra ematen zidan idealizazio bat egitea. Eta zentzu horretan, zuaren metafora horietatik eta eukidezaken potentzial poetiko eta liriko guzti horrekin, beldurra ematen zidan galtzea, eta nik
liburuan kontatu nahi nuen horretan galtzea, eta azkenean nire auto etikoa galtzea auto estetiko horretan. Zentzu horretan ere nik ere uste dut erantzun dut, baina ez dakit bi parteak nola uztartu eta daitezke. Bueno, poesia askotan lotzen dugu edertasunaren ideia batekin, modu askotara uler daitekena, zuk presente dakazu edertasuna, ez, zure liburuan. Bai. Bestela eserk ez dauka zentzurik. Liburuari ekin nionean nolabait erabaki batzuk hartu nituen, oraindik ez nekienean liburu bat ote zen, eta lehenengo erabakia nolabait zan zintzotasun handi, egia kontatu behar nuen, eta nahi nuen, ez dakit, une politiko edo egora berriak ahalbidetzen zuen zintzotasun berri batekin, lehen debekatuta zegoelako. Eta gero bigarren partea zegoen beste parte bat zan teknikoa, eta horretan zan pizkat Indiana Jonesen 3. filmean bezala, fede sartu bat esaten, nik poesia asko irakurri dut, eta pentsatu nahi dut hor prozesuan nagonean, eta idazten nagonean, jakingo dudala zer egin, zer bilatu. Eta zentzu horretan, bai, aipatu dituzu, simboloak egon eta badaude, baina bai saiatu naiz errepikapenak, hotskidetasunak eta egiten eta bilatzen hor edertasun bat. Zentzu horretan niretzat ere oso importantea zen, noa altuan irakurtzera. Jakin nahi dut hau nola ematen duen. Laguntza eskatu nien, Galder Perez eta Nezabalari guazen bereziki poema batzuk irakurtzera, nola ematen duten. Oso importantea da. Azken finean, irakurketa, esan behar nun Walter Benjaminek, baina baita Baudelaire jende asko esaten dut, ariketa telepatiko bat, ez? Nolabait irakurtzen gaudenean, maila batean, zuen norberaren buruan entzuten dugu ahots moduko bat, ez? Eta niretzat ahots horrek eduki behar du edertasun bat. Bueno, aipatu duzu, bozgoran irakurtzearena, eta egia da, poesiari sarritan lotzen diogun beste gauza bat dela errezetaldiena, eta zuzenean irakurtzearena, eta berehala aukera izango dugu, poema batzuk entzuteko, baina hori baino lehen, azken galdera bat, zurekin hasiko naiz Goiatz, hasi zinen, esan dugu, narrazioetatik poesia eta zer eta antzerkia, ohandikan poesia baino gutxiago irakurtzen den zerbait, baino topatzen den juntzara pauso berriak, bide berriak, poesia idazten jarraitzeko gogoa dakazu, poesia idazten jarretuko duzu? Momentuz bai, sentitzen dut momentu batzutan idatzi nahi dudala, eta idazten dut, hala ere betikoa da, horrek ez du esan nahi, berriz publikatuko dienikan, alegia igual ez da zenbatek irakurri dituzten hauek, baina igual beste horiek inork ez ditu irakurriko. Baina momentu honetan, bai, tarteka idazten ditut, jarraitzen dut idazten. Naiz eta esan dudan bezala, ni enaz bate ordenatu edo errutinarioa idazketa prozesutan, eta poesiakin ez da ere. Zuk, Mikel, adibidez, modu behar batetik iritsi zinen poesia liburu honetara, nolabait zor bat kitatzeko beharra bazenuen, hor agertzen diren edukiekin, eta hori eta gero, ahots poetikoak bizirik jarretzen du? Ez dakit oso ondo zer erantzun, bai batean Goiatzek erantzun duena gustatzen zait. Egia da, idazketa prozesua oso asko gustatu zait. Lehen konturatu naiz galderaren parte bat erantzun gabe utzi dela, ze aurkitu den, baina aurkitu dut nire susmoen artean ez zegoen, baina bai pentsatzen idaztea oso gauza ederra da. Baita zentzurik prosaikoenean, ez dakit orain gizartean bagaude oso une berezi batean, eta jendeak gaizki pasatzen ari da, gaizki pasatzen ari gara guztiok, eta lagun bat idazten diozunean mezu bat, eta mezu hori ondo idazten duzunean, eta kariñoz idazten duzunean, eta iruditzen zaizunean lortu duzula gertutasun bat erakustea, hori gauza ederra da. Eta egia da, ez nau harritzen idazten hasi zareten edo garen edo jendeak engantzatu egitea. Dago parte bat, zaik gustatzen nire gehiagin mistifikatzea, baina magikoa da. Une batean badauzkazu gauza batzuk borborka buruan, eta idazten hasten zara, eta ez du lortzen forma, baina forma horretan beste gauza batzuk ateratzen dira, eta gauza batzuk askatu egiten dira, eta zentzu horretan, bai pentsatu dezaket,
jarraitu behar bada bai egingo dela, baina behar bada bai ez irakurria izateko. Liburua egin aurretik Edorta Jimenezekin hitz egiten egon, eta berak esaten zuen, poesia maila batean une bati dagokiola. Liburu hau, iaia 14 urtetatik oraino nire bizitza da, baina momentum batean sortu egin da. Orduan, nik idazten baldin badut hurrengo hilabetean poema bat eta gero beste bat edo, benetan ikusi beharko nuke obra bat egin dudala zentzua daukana jendeari aurkezteko. Ze bestela poema gaur egun dauden baliabideekin ez da lehen bezala. Ez du zertan, jaiai arrazoi ekologikoengatik poema hori ez du zertan beste ez dakizen bat poemekin batera joan behar. Poema on bat egin baldin badut, behar badago gaur egun aukera hori egiteko. Baina Koiatzek esan duena, argitaratzeko beharko luke behar bada beste zerbait, liburu bat izatea, obra bat zerbait esaten duena, eta Itziarrek esan duen bezala, inkietudet arazo estetiko batzuei erantzuten diena. Eta zuk Ixiar, intuitzen duzu zure bilaketak ze bide hartu dezakeen? Bilaketa poetikoak? Bai, ez dakit forma poetikoarekin izango den, baino bai, berez idazten dudan, lehen esan dut, baino artikulo akademikoago bat idazten ari naizenean ere beti nago bultzatzen eta hizkuntza luzatzen eta horren inguruan ere eskolak ematen ditut, ezta? Ze beharra handia dago akademiaren barruan ere beste idazketa mota batzuk bultzatzeko, ezta? Orduan hor nik beti erabiltzen den poetikotasuna eta batzutan nire kontra dator, baina beste askotan ez, ezta? Orduan hor beti nago pixkat bultzatzen mugak, ezta? Eta orduan horretan jarraituko de, seguro, ez dakite, bueno, badauzkat gauzakor, eta baino bai, bilaketa poetiko horretan beti, eta horre Mikelek esaten duen hori, ez da, azkenean idaztea gauza oso ederra da, sartzen zarelako sinkronia moduko batean, hizkuntzarekin, lengoaiarekin, esan nahi dituzun gauzekin, baino horretara iristea lan asko. Horretara iristeko lan asko egin behar da, ez da, egun batetik bestera datorren zerbait gutako askok dakigun bezala, ezta. Orduan, hori, sinkronia hori nik asko maite dut, eta niretzako da bizitzan egoteko modu bat. Eta aipatu nahi dute, idazle emakume bat, ze gutxi aipatu ditugu Ingeborg Bachmann ez gain, Ursula K. Le Guinek esaten zuen sinkronia galtzea hondamendia dela, ezta, eta hori irakurri nionetik, Danelek gehiagotan entzun ditau esaten, baino benetan uste dut hori, ohe gainean jar dezakegun esaldi horietako bat dela. Sinkronia galtzea munduarekin esaten zuen berak, baino nik uste dut gauza guztiekin. Eta esan, azpimarratu nahi dut ideia bat, naiz eta sinkronia hori bilatu idaztean, egin dezakezu gauza disonantei buruz hitz egiten ari zarenean ere, edo idazten ari zarenean ere, ez du esan nahi horrek, nola esan, disonantziarik sortzen ez duzunik, ezta? Unisonan esate baterako lehen ez dut aipatu, baino forma hori bisualki oso argia da, irudi oso argia da, lerro bat, baino gero barruan tensioa handiak daude. Tensioa handiak esaten diren gauzen artean, eta nola dagoen idatzia, ezta? Bueno, orduan hori, bai, erantzuna da, bai, borobila. Borobila, bai. Eskerrik asko, uste dut pixkanaka konturatzeako, denborak egan egin digula, beraz, amaitze aldera egiteko, entzun egingo dugu, jarraian, poesia, egileen ahotik. Bai, ezin dugu galderarik egin publikoa COVID-an asunto honekin, orduan ezin dugu ireki foroa. Bai, esplikatu, hemen dauen teknikariek esplikatu dugut etorri horretik dana superondo, mila esker benetan. Edo denbora kontu bada. Nik uste dut mikroagatik dela, ez delako mikroa, garbitu behar da aldiro, olako zerbait, baina, gero hemendik ateratzen geranean, eta etxera joateko bitartean dauzkagun 2 ordu horietan musikoa jarrita, galderaren batin nahi baldin badazue badakazue aukera. Eta bixe. Bi poema irakurri nahi nituen. Lehen poema deitzen da Lost Generation.
liburua kontatu dudan bezala, hori, nire gaztaro guztia da, eta eukidu parte batean eskafandra jantzi eta iraganera joatea. Eta nahi izan dut ariketa hori albezain ondo egitea. Eta lehen adibidea jartzen nuen, egindako gauza bat da, ni kartzelan egon nintzen bitartean, kuadrillakoek kartzelara idatzitako gutunak irakurtzea izan da. Horri buruzkoa da poema. Behar bada inoiz izango duzu horren berri, ze Irati Jimenez zematuta dago idazketa tailer bat egin behar dela nire lagunen eskutitz horiekin. Bitxia da, aipatu lehen, nire kuadrilla ez da oso idazle, irakurle izandakoa, baina egia da gutunak miragarriak direla. Alde batetik, hor bai badagola fondo eta formaren artean aldaketa nabari bat. Daude errataz josia zeak, hatxeak eta letra izugarri etxarra da, baina badauzkate une estelar batzuk. Badaude adibidez irugutun ezberdin behin sanduzelaiko jai batzuei buruz, eta da ez dakit Robert Altmanen film moduko bat ikuspuntu ezberdinetatik kontatua, parte bat daukala Tom Sarperena eta beste bat Nick Horbirena, edo euskal literaturan izango balitz, irupu ikuspuntu horiek, ez dakit, esan dezagun Jon Alonso, Katix Agirre eta Edorta Jimenez. Edo badago beste lagun batek bidali zidan gutun bat, bera da, ez dakit, gaizki sentitzen zen edo, denbora asko eman zuen idatzi gabe, bera ere gaizki segolako, eta lehen gutuna idazten zidan, nolabait barkamena askatzeko egiteko. Eta gutun horren hasiera da, nik esango nuke edozein novelak harentzako nahiko luken hasiera batekin hasten da. Se me hace difícil empezar, así que adelante. Poeta naizen edo ez naizen edo, parte bat egonda idazten eroso sentitu naiz, baina oso ariketa ezberdina da idaztea, barrura begiratzea, eta orain zuen aurrean irakurtzea. Errezitatzea, egin ditugu errezitaldioi batzuk, baina oierren parean edonork errezitatzea gaizki egingo balu, nik parte horrekin asko sufritut, ez naizelako gustora gelitu. Esan nahi duana da, errezitatzea zaila egiten zaidala, beraz aurrera. Lost Generation. Kuadrillakoek kartzelara idatzitakoa berrirakurtzen egon naiz, eta barretan egar artean belaunaldi galdu berri bat aurkitu dut. Hemingway, John Dos Tejos, Gainan Green, Edu Galeano, eta Anparauak. Asmatutako alfabeto batean idatzita daude. C eta K letren erabilerak aliritzira egina dirudi. H-ak aspersoreekin barreiatuta daude. Puntuazioa kaotikoa da, eta azentuazioa hutsala. Testu berean, hitzak ezberdin idatzita daude. Hitz ugari ezinbestean asmatuak dira. Batzuetan ia ulertezinak. Baina eskritura ikaragarri txarra bada ere, normalean irakurtzen dudan literatura baino asko hobeak dira. Jendartearen deskribaketa guztiz egiazkoa da. Eszenatoki guztiak ikusi egiten dira. Sentimendu guztiak identifikagarriak dira. Horregatik, irakurreari heltzen zaizkio eta pertsonaia guztiak sinesgarriak dira, pertsonak direlako. Kontatzeko duten arrazoia ederra delako, eta batez ere kontatzen dutena egia delako. Eta, jake gaia zen poeta zara edo dena delakoa, Aitor Dezadan liburuaren hasieran esaten dut, lehen atala ditzen da esanen dut poesia ez dela eta ez naizela poeta, baina, bueno, keio San Gabriel ikeinu bat beste zer baino. Liburuaren azken aurreko poema, hain zuzen ere poesia deitzen da. Hitzez hitz, posak, penak, zauriak, lotxariak, mirariak zirrimarratzen joan naiz. Fortuna aldakorrarekin kontatu dut egia, eman diot irudia, eta marrantatua, sumindua, totela, arroa, nirea, edo nirea baino ederragoa dena hotz bat konbokatu dut, letania zahar berri bat altzatzeko. Sinetzita jarraitzen baitut, gezur sumarioetatik arago egin zigutenak kontatu behar dudala, egin genuena kontatu behar dudala. Horregatik idatzi dut poesia. Horregatik izan naiz poeta. Artxipelago zetati honen itsasertza berriz nabegatu dut, eta bere memoriaren silueta trazatu dut azkenik isilaren madarikazioari diogun beldurra ezabatzeko. Zabaldutako fosa abisalak betiko haienatzeko, gure portu ederrenak kantu ospatzeko, itsasoa infinitu ikusteko, zuekin berriz egoteko, zergaren ezahazteko, nornaizen konprenitzeko, berriro borrokatzeko, bizitzeko. Mila esker.
bueno, oain nire txanda, lehen esan dudan bezala, liburu hau, Xavier Portugal poesia sariko argitalpena da. Nik bigarren saria irabazi nuen, interpretazioak G minorren izeneko lan batekin. Izenburua azalduko lehen aurreratu dut Ingeborg Bachmannen poemen izenburuak diela abia puntu, horregatik interpretazioak, alegia, izenburu horiek niri iradokitzidatena idatzi nulako, eta G minorren ere, esplikazioa oso erresa da, G goiatzen lehenengo izkia delako, eta minorren, nik nire burua, esan dut, zailiten zait, poeta kontsideratzea, iritsi berri bat sentitzen naizelako mundu honetan. Eta, nik bai pare bat poema irakurriko ezkizuet, eta lehenengoa, justu izenburua aldatu nion bakarra. Praga 2014ko apirila, ustut originala zela 1974ko apirila edolako zerbait. 2014ko apirila zen, Pragan. Pragan, 2014ko apirilean, bazirudien Franz Kafka handik zebilela, turistak eta ezkongaien agurrak egitera joandako ingeles mozkortiak iristen ez ziren edozein kale ilunetan, nora ezean. Bazirudien antzebilela, bere ondasun guztiak, idazteko makina, eskuizkribuak, funtzionario txartela eta bere tristura guztia maleta batean sartuta. Etengabe etxe batetik bestera. Urratnikeko 5. zenbakitik Sitz-Hauseko 2. edo 3. Urrezko kaleskatik Dloujara, Niklas Strasetik Bilbokako 10. etengabe Pragan bere tokia bilatzen. Bazirudien antze bilela milena oiuka. Ea nonbait, urrengo kale izkinan akaso, Jesensk andereñoa azaltzen ote zen. Eta topatu izan balu, zer esango ziokeen? Maite zaitut Jesensk andereñoa? Zoriontsu izan nahi dut Jesensk andereñoa? Hautsi, erre, bota komunetik bera nik idatzetako gutunak Jesensk andereñoa? Gai izango altzen Kafka halako metamorfosirik egiteko. Agian, 2014ko apirila hartan, Pragan ibiliko zen Milena Jesenska ere. Kakalardo ez eta gotorleku ez baino hitz egiten ez zuen poeta batez maiteminduta, edo. Kale izkinan topatuta zer erantzungo ote ziokeen Milenak. Gora bihotzak, Franz, eta periforia auzoren bateko tabernaren batean eseriko ziren piuak edatera mozkortu arte. Eta honen izenburua, ez dut mundu hoberik ezagutzen. Hemen aipatu nahi nuke Ingeborg Bachmannen izenburuak diela esan dut, baina, Nagore Tolosak itzulizun, eta nik bere itzulpena irakurri nun, alegia Nagoren lana ere hemen aipatu beharko genuke, zen ere interpretazioak sortzeko momentuan bere itzulpen hoi izan zen abia puntu, nik ezakit alemanez, eta ez ditut orduan Ingeborg Bachmannen jatorrizko poemak irakurri eta. Ez dut mundu hoberik ezagutzen. Mundu hobeagoren bat ezagutzen duenak egin dezala pauso bat aurrera. Ez du balio Virginiaz betetako paradisu bat promes egitea. Ez du balio zoriontasun eternala ziurtatzen duen zeru bat aipatzea. Ez du balio hobea izan litekeena imaginatzea. Mundu bat bakarra ezagutzen dut. Ez dakit badagoen hoberik edo okerragorik. Hau da ezagutzen dudan mundu bakarra. Bere desastre natural eta desastre humanoekin. Bere haizete urakan eta ekaitz tropikalekin. Bere itsaso txar eta uholdeekin eta bere zelai berdeekin. Haizeak leunki dantzarazten dituen ostoekin. Bere gerra hilketa atentatu eta feminizideekin. Bere hizkuntza, liburu eder eta beste zoragarriekin. Ez dut mundu hoberik ezagutzen.
Hala,